Bazen behin, herrixkader batean, belardi bat zegoen. Belardi hau, berde samar batez tintatuta zegoen. Beste hitzekin, belardia ikaragarri polita zen. Baina alboan zegoen herrian, fabrika bat egiten ari ziren. Belardia arriskuan zegoen. Bai, geldia! Hori! Bitartean, alboko herrian, lau ume zeuden. Hauek oso lagun onak ziren. June, Inaut, Anel eta Xabier ziren. Gertatu zenari buruz enteratu zirenean, noski zailatu ziren plan bat egiten. Plan bat egin behar dugu. Bai, eta azkar, nahi duzue guztia kutsatuta geratzea? Noski zetz! Bagoa sortuan. Hurrengo gunean berriz, fabrikan sartu ziren, baina beste intentzioekin. Azkar, jakeatu! Ba, azkar! Banoa! 5, 4, 3, 2, 1... Azkenean, lortu zuten, eta ekosistema zaindu egin zuten. Dena lehen bezala bueltatu zen. Lortu dugu! Animatuko zarete gurekin Ekosistemak zaintzen?